misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki eratikula jaiko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin ezagun odoiuz. Jaiko jauna, pekatarientzat errukia zera eta santuentzat zoriona. Manuel zure zerbitzariaren gorputzari nure emateratu azken honetan, emaiozu parte zure aukeratuekin zeruko zorionean. Bizitza honetako heriotz lokarrietatik askatuta, zure aurrera gertatik iztu ere egunean, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitatez, zure eta Espiritu Santuarekin, jaiko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Juan apostolaren epistolatik. Senide maiteo, begiran zenbaterainoko maitasuna agertu digun aitak. Jangoikoaren seme izena daramagu, baita izana ere. Ona zergatik munduak ez gaituen ezagutzen, jangoikoa ere ezagutzen ez duelako. Senide maiteo, orain jangoikoaren seme gera, gero izango gerana. Oraindik ez da ageri. Badakigu jauna agertzen denean, haren antzeko izango gerala. Den bezalakoa ikusiko bai dugu. Jaunak esana? Eta lehenengo erango mundu
txarra da, beti pena sentitzen dugu, utsunean, gure hildakoak, gurekin egitunak, ja ez ditugulako hemen dut nahi dut bezala. Horregatik heriotza beti gogorra da. Egia da, alde batetik importantea dela baita ere ikustea haiekin bizitutakoa, gauz ederra bezala. Zenbat oroitzapen, zenbat momentu eder, batez ere gauzarik positiboenak pertsona guztienak gogoan aurkitzea oso beharrezkoa da, justiziazkoa eta gainera mesede egiten diguna. Hauek ere, gurekin daramazkigu dago. Beste aldetik, geolog, badakigu, heriotzak ez duela azkeneko hitzak eta heriotzak ondoren jangoiko erronkitsua maite gaituen aita egin gaituena hor espero bategura beso zabalik. Harekin elkartuko bera eta gero pixka hemengo guztio bere elkartuko bera. Edo berandu dago ez dakigu noiz baino, nahi du gure jaunak beti heriotzaren penaren ondoan itxaropen horrek argia eta indarra eman bezaigula. Gaurkoan Manuel despeditzea jokatu zaitu hemen bere parrokian. Berak hainbeste maitatu duen parrokian. Pentsatu dezakegu, azkeneko hamarkadetan gure Euskal Herrian aldaketa sozial handiak egotu dira. Garai batean gure herriakoak ziren federaletik eta baita ere bizikuan eta gauza askotan aldaketa handiak izugarriak egotu dira. Eta aldaketa horiek eragin handia izan dute pertsona askoren federaletan. Humanoak era eta gizarteak indar handia dauka, eragin handia dauka guregan. Horregatik asko oztu edo zertu edo zalantzan jarri izan dira daukagu giro honetan, Europa Occidentaleko giro berri honetan, gure mundu moderno honetan. Manuel ez da horien artean izan du, esan genezake, burnia baino sendoagoko fedea izan duela. Azken arnase bate, eutsi dio bere fedeari, hemen zenbat aldiz iguazuk kaskarra, edurra, izotza, beti hemen miaiatzerako erizatarian egoten zen. Du sekula faltatu gauza izan dudan arte. Beti batzuk egiten derion, bere griparrakin, iguazuk baldia, sekula gauza, kaskarra, beti grazia dintzio erozen momentuk, eta beti egotik ginean orkutu batzuk esaten, eta beti. Nik esango dute parrokian antolatu ditugu gauza guztitan egotu dela. Gauza izan dutela ez du sekulan baiatu. Asistentzia ejemplarra eukikuela esan genezake, eta fedesako gizona. Garai batean naturalki jasotako fede hori txikitan gurasoengatik ikasitakoa, eta nik naiz eta mundu otan ere batu dituena akitatzea guztio ez dutela inongo eraginik edo izan ala ematen zuen zergatik bere fedearen berak eutsi dio gutxi izan edo asko izan bera hemen egongo zan beti. Eta gaurkoan hori eskertuz, berak emandako ejemplu hori, eta bere aldearen dutuz, berak ezagutu eta duen jangoikoari eskatzen dugu gure goiko aitari guretzako, familientzako, herrientzako, parrokientzako, utxune handia, galera handia, Manuel faltatzea. Baina badakigu ere, eta honekin bukatuko dut, kredo honen batzen santuen elkartasuna ere badagoela. Gure
Entzun nahi da ona bihotzez egiten dizkizuk eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera guztien aldei da, gu guztiok betirako iniz gaitezen. Gehiago oraindik bere bizi eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, hain taldeekin batean, gorestu zaitugu, pozez beterik kantatzen.
Santu zera bai jauna eta santutasun guzti egiturri. Santu izkizua da horitako hauek espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorpuntz eta odol guretzat egiten dezen. Berak, saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zikoa da, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleen eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nire gorpuntza data zuentzat emango dena. Afaldu berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleen eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nire ogoraren kaliza data, itun berri eta betikoaren ogola, zuentzat eta askorentzat dekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztu behar nire horretarik. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jaunak zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizu guzturi eskerrak emanez, aldalean zure sarbitzari onartu behituzulako, eta aparik eskatzen dizugu Kristo zogolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzara. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko Ureita Santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta egizkizo guztiekin. Gogoan izan jauna, bizteko itxaropenean batiran gure segideak eta hilako guztiak, eziki Manuel, argitzazu zure orpegiaren argitan, errukizak izkindu arren, guk guztiok, betiko bizitza egitxu dezagun, jangoikoaren ama Maria Goatsuarekin, San Jose ere senarrekin, apostolo santuekin eta gizate guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean horrez ezagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honetan, zuri aita jangoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, oseta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta eratzitxiari jarraituz, bildu gabe esan dezagun. eta eskuartetan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain dela. Zurean ez dudaren eta zurean zurean
zuk esan da apostol gure pakea uzten dizuen, nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zuekin. Emaiozue pakea. Jangoiko dutxa, zuk erezen duzun gertatua errukan jauna. Jangoiko dutxa, zuk erezen duzun gertatua errukan jauna. Jangoiko dutxa, zuk erezen duzun gertatua emaiozu. Hona hemen jangoiko dutxa munduko pekatuak kentzen duena zoriotsuak jaunaren jauna, ez nahi dio, zure etxeak hartzeko, baina bezartako bat.
familiari, gure sakin hauetan laguntzera, Manuel, gure senideari, azken agurra egitera, eta Jagoikoari ere harimaren alde erregatzera. Ohitura dugu bezala, datorren igandean, 10:00 bezetan, berriz ere gogoan hartuko dugu bereziki Manuel gure senidea. Eta orain, kanpo santu aldera amik horretik, azken erresen osoa egin dezagun. Ireki ezaiozu jauna, Manuel gure anaiari, argi eta pakeren zure etxea. Behoren alde ospatu bai dugu bazko sakramentua, Jesus Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin.